Zorionak, Iruñarreko itzuliko lehenengo etapa amaituta, garaipena lortu duzu, erakustaldi baten bitartez, konta iguzu nola jundaguna? Bueno, oso politxa izan daguna, territorio ezagunetan, nik Lumbierren pasatzetu da eta bertan entrenatzet, azkenengo bi entrenamenduk zirkuitoa rekorridoa rekonozitzen izan da eta amestutako etapa. Irun berri inguru horiek ondo ezagutzen zenituen, artieran bizi-bizi sprint berezia lehenengo jomuga zen. Hasieran jomuga bakarra eta aurrek urten bezala esan diet kuadriakoi han jartzeko eta lehenengo pasako naizela eta bitan kumplituet eta pozik horregatik. Zer moduzko sentsazioak dituzu hurrengo etapetarako oraindik asko falta da eta etapa gorrenak etortzeke dare? Oain lehenengo etapa hau disfrutatzea, zaila izango alako hurrengo egunetan defendatzea. Ez non bat espero garaipen hau, zati lesio batetik nator, momentu txarrak, rodio erabili beharra, eta ez non bat espero eta orduan ez dakit nola jungo dien sentsazio hurrengo egun hauetan. Iruñarreko itzulia, Iruñean Euskal Herriko hiriburua, zuretzat berezia zen ibilbidea, Irulegitik ere pasa gara, ze berezia den azken hilabeteetan, Euskal Herriko eguteiko lasterketak bereziena, bai zuretzat, markatu zenuten, baina bai ibilbide honetan pasatzen ditugun Euskal Herriko jomuga berezi horiengatik. Denboraldi hasieratik markauta neuken itzulia da, hemen Iruñerriko itzuli hau, eta beti espeziala Iruñan irabaztea.